Apa! Ze moz, ja balu, Bai, bani txineraz luzea. Eta ze moz hau, ba? Bueno, ondo esan berko. Herria bezein beste botako zaiten falta. Ibanik azpeitienean ze falta motako. Zizatek azpeitiar peto aizeta. A ver, baino en serio, zoze faltan botako guan. Epa, ni nahia naiz eta, bueno, aukera eten lekue izen da Azpeitiko kulturguniez, jungoan itzen ebendiken gehien faltan botako nun lekue izango zen ba Azpeitiko kulturgunie, ze txiki-txikitatik musikakin zer ikusi jaukeuen gauzakin izen ditut, eta, bueno, Ni naiz da aukeraten leku erdikal izen da. Zaten, azte unino da ez, baino azteukagatan da festatan ambienta hundi ebitza bai taberna barrun da, bai taberna kanpotan, da hori nik aldein berkoa nun azpeititik faltan leku hau botako nuke. Bueno, ni Rodrigo naiz, eta gehien falta motako nun leku azpeitin dudaik izan zen berdi eta bernine. Zemen azpeitiar guztiok, noiz bait, zuze jandeu, zuze faldeu, eta hemen janaie, okera garrila. Apa, ni jode naiz, eta, bueno, falta motako nun tokile garmendipe da. Oza, hemen azpeitezu kirola ite, hainbat kirola ite, tenis, saski, padel, futbola, baina, bueno, ni lagunen futbolakin hiltzen naiz da horretik botako nun falta. Aixo, Helene naiz, nik toki bat faltan botatzekotan, Loiolako santutegi botako nuke faltan. Izena iruditzen zait naiz eta Azpeitiarrok ez dion garrantzia handik ematen oso toki berezia dela, ze munduko bazter guztietatik etortzea jendiona, euskeria asko aitzea, eta dano dauzkeu, hemen Loiolako santutegi inguruko oroitzapen politek. Da honekoz, bete deu maletie gure toki matienetako objektukin. Bada ordu hemendik aldeiteko. Egongo gaituk, eo gaitun. Aia, Azpeiti!